ideia nagusia azpimarratu nahi izan dugu. Lehenik eta behin, hau ez dela ekintza izolatua. Alegia, ikusten ari gara, epaiak eta magistratuak, hizkuntza eskubideen urraketen betikotzea ekarriko dituzten epaiak idazten ari direla inolako argudiori gabe, alegia, tontalkeriak baliatuz ari direla epaiak idazten, horrek esan nahi du esan bezala, hau ez dela ekintza izolatu bat, hau dela botere judizialaren oldarraldiaren barruan kokatzen den beste urrats bat gure hizkuntza eskubideak are gehiago murrizteko. Bigarren ideia, gehiago etorriko direla, alegia, gaur egun bai Auzitegi Konstituzionalean, bai EAEko auzitegian, ari dira ebazten gure hizkuntza eskubideekin zerikusia duten neurriak, eta tamalez, iruditzen zaigu, hortik etorriko diren berriak ez direla onak izango, eta horrezegatik hirugarren ideia, honi guztiari batasunetik erantzun behar diogu. Hemen ikusi dugu, hemen egon izan gara, euskalgintzako eragileak, eragile politikoak, sindikalak, sozialak, instituzionalak, beharrezkoa da guztion artean harresi sendo bat eraiki oldarraldi honi guztiari behar bezala aurre egiteko. Berriz ere, erasotuak sentitu gara, berriz ere gutxietziak, eta honen aurrean berriz ere kalera atera gara. Eta berriro egongo gara kalean, hau gertatzen den guztietan. Defendatu nahi dugulako gure hizkuntza eskubideak, eta nahi dugulako administrazioarekin harremanak euskaraz izan. Eskubide hori daukagu eta hori defendatuko dugu. Eta hortan batuta azaldu nahi dugu. Gaur hemen Euskal Herriko Kontseiluarekin egon gara, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, eta eragile pila bat, eta norbanako pila bat hurbildu dira, eta alde horretatik oso pozik gaude. Erantzun indartsu bat eman dugulako. Eta hola jarraitza da gure ideia. Erasoak dauden guztietan, kalera ateratzea, eta gu aurrean izan.